Lagunok, ongi etorri nor dago atzean saiora. Gure lehiakide txikiek oialaren atzean nor ezkutatzen den asmatu behar duten tartera. Adi, gaurkoan kirolari bat daukagu gurean. Norrote, berehala jakingo dugu. Horretarako detektibe berezi bati hotsegin diogu. 11 urte ditu. Zubiondo ikastolatik dator eta primeran pasatzeko irrikitan dago. Txoritxo batek esan digu irakurtzalea amorratua dela eta boleian aritzea izugarri gustatzen zaiola. Txalo bero bat, Nahiarentzat. Ongi etorri, Nahia. Ezagutzen duzu jokoa, ezta? Bai. 3 galdera dituzu hor izkutuan dagoen personaia misteriotsuari egiteko. Hori bai, ez duzu bere benetako ahotsa entzungo, beraz, adi, ea zer kontatzen digun. Aurrera galderak. Txikitan, kirola gustatzen zitzaizun? Bai, asko. Goatzen naiz eskolan beti egoten nintzela gimnasiako klaseak iristeko zai, eta eskola ondoren aritzen nintzen multikirolean, eta hor bai probatzen genitula kirol desberdinak, eta batez ere aprobetxatzen nola lagunekin ondo pasatzeko. Gol asko sartzen zenituen futbolean? Ba, egia esan ez, futbola ez zitzaidan asko gustatzen. Gehien gustatzen zitzaidan atletismoa zen, eta baita ere eukin una aukera badmintona probatzeko eta asko gustatu zitzaidan. Korrikalaria zara? Ez, korrikalaria ez. Baina nire kirolean korrika asko egiten da, eta batez ere baloia jaurtitzeko garaian salto asko egin behar ditugu. Eta, badakizu nor den? Beno ba, Norrote... Lagunok, zuekin guztiokin, Maitane Etxeberria! Gure gonbidatu misteriotsuak 16 urterekin egin zuen debuta maila gorenean eta ordutik geldi ezina da. 13. denboraldia betetzen ari da Superamara bera-beran eta taldeko kapitaina izendatu berri dute. Espainiako selekzioarekin 4 mundu txapelketa jokatu ditu. Zilarrezko domina bat ekarri zuen 2019an Japoniatik eta iaz Pariseko Joko Olimpikoetan ere izan zen. Beno ba, lagunok, hauxe izan da gaurko programa. Datorren astean ere zuekin izango garen. Moztu, eskerrik asko. Maitane, orduan nola jakin zenuen zure kirola aurkitu zenuela? Ba, beira, kontatuko izut sekretu txiki bat. Neri eskubaloia ez zitzaidan bat ere gustatzen. Baina, kontua da probatzea eta praktikatzea. Multikiroleko urtea bukatu nitunean ja, animatu nintzen nire lagunekin eskubaloia probatzera, eta hasi nintzenean eskubaloia pixka gehiago ulertzen, jo nintzen ere pixkanaka maitatzen. Orduan hasi ginen juten ere bera-berako partidak ikustera, eta hor konturatu nintzen nahi nula bera-berakoa bezala izan handitan. Orduan sorte pixka batekin 2 urte eta gero hasi nintzen bera-beran entrenatzen, eta gaur egun arte. Eta zer egingo zenuke kirolaria izango ez bazina? Ez dakit, baina nik uste kirolarekin lotzutako zerbaitetan ibiliko nintzela. Azkenean kirolak balore asko erakutsi dizkit, errespetua, dizkidetasuna, eta batez ere kirola ez dela lehiatzea bakarri baizik eta ondo pasatzea eta disfrutatzea ere. Hori txikitatik egin izan dut eta orain ere balio dit. Eta zuri naia ze gustatuko litzaizuke? Zure partida bat ikustera joan. Noski, nahi zunean gonbidatua zaude etortzeko. Benetan? Ze ondo!